Bi anaiak eta sorginak. Behin batean, bi anaiak onkordunak baserri batean bizi ziren. Serafin alferra zen, eta Antxon oso langilea. Berak egiten zituen baserriko lan guztiak. Behin, Antxon basora egur bila joan zen, eta sorgin batzuk ikusi zituen kantari. Tzingilitzangala, tzingilitzangala! Antxonek abestian zun eta kantatu zuen. Tzingilitzangala, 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 tzankalon! Nork esan du tzankalon? Nik! Esan zuen Antxonek beldurrez, baina sorginak oso pozi jarri ziren kantua politagoa zelako. Sari bat merezi duzu! Orduan, sorginak kantari hasi ziren, eta Antxoni konkorra desagertu zitzaion. Ezin zuen sinetsi, diruz betetako potxa bat eman zioten ere. Antxon etxera joan zen poz-pozik konkorri gabe, eta gertatutako guztia Serafini kontatzen hasi zenean, korrika batean basora joan zen sorginen bila. Basoan, sorginak kantatzen entzun zituen, eta ondo pentsatu gabe, burura etorri zitzaion lehenengo gauza bota zuen ahots zakarrarekin. Sorginak oso haserre jarri ziren abestia itxusitu zielako. Nork esan ditu astakeria horiek? Nik! Zigor bat merezi duzu! Orduan, kantari hasi ziren eta Serafini beste konkor bat atera zitzaion. Orain, bi konkor ditut, hau da hau! Serafin oso lotxatuta itzuli zen etxera. Barkatu Antxon, oso arroa izan naiz! Handik aurrera, Serafin eta Antxon lagun handiak izan ziren. Alabazan, ezazan!